Ez etorri berriro. Ai, ez, salba gaitzazu, Steffi. Lagundu, mesedez. Dasha, Alex, zer gertatu da? Steffi, begira, ara korrika egin behar duzu. Sorte on, Steffi. Nem, zer egiten du botoi honek? Off. Gakoa lortu dut. Ei, Steffi, ez ahaztu guri buruz. Azkar egingo dut. Uste dut dena ondo egiten ari naizela. Goazen hemendik. Zerbait txarra gertatu aurretik. Dasha, begira, gako urdina lortu dut. Zer egin behar dut orain? Bai, funtzionatu du. Bai, egin duzu, Steffi. Eskerrik asko, Steffi. Alex, korrika egin. Ordu bat daramagu gomagolak ateratzen saiatzen. Ez dabil. Zatoz, atera. Zer tontoak zareten, txampon bat erabili behar duzue. Ongi astintzen badut, aterako alda. Noski ezetz, Maria. Indarrez sakatzen badut. Ez da posible, Steffi, barkatu. Nola aterako ditugu. Bai, nola? Goazen txampon batzuk hartzera. Noski, hori da. Non dago txampona? Hemen dagoela uste dut.
Barkatu, Stitch. Barkatu, Katu. Barkatu, Pikachu. Bai, hemen dago. Txampona daukat. Ez hemen. Ostia. Txampon bat behar dut, ez donut bat. Non dago txampona? Lortu dut. Gorria da. Espero dut honek ere funtzionatzea. Ez hemen. Non egongo ote da. Ez hemen. Ai, txampon bat. Bai, primeran. Aurkitu dut. Ez dago ezer hemen. Ai, gogoratzen dut. Txampon bat aurkitu dut. Hau zuretzat da. Eskerrik asko, Dasha. Orain joan behar dugu. Begira, lagunak, txampon gorri berezi bat daukat. Iban, ezin duzu gorria erabili. Txampon hau erabili behar duzu. Baina txampon bera da, kolore ezberdina besterik ez du, zer gertatuko da? Makina barrura xurgatuko nau. Gelditu lagunak, ni joan nahi dut lehenengo. Noski lasai. Ai, begira. Atera ezazu. Kolore morea. Alex, zer zapore du? Oraindik ez dakit, baina goxo zaintzen du. Ni naiz urrengoa. Biratu, biratu, biratu. Kolore berdea. Oso gozoa izatea espero dut. Probatu nahi dut. Berehala probatu nahi dut. Abiaren antza du. Nire txanda orain. Biratu, biratu, biratu. Mahatza. Gozoak dirudite, bat probatu nahi dut. Txampon gorri hau lortu dut. Txampon bitxia. Uste dut funtzionatuko duela. Biratu, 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 biratu. Non dago? Zer da hau? Non dago, Iban? Hemen zegoen zutik. Bai, gero desagertu egin zen. Iban. Iban, non zaude? Gomabolen makinan nago. Ezinezkoa. Agian alde egin du, eta ez gara konturatu. Bai, agian, goazen golastera orduan. Ei, Maria Stefi, hemen nago. Mesedez, lagundu nazazue. Itxaron, hori entzun duzu? Ai, hemen nago. Neskak zatozte, hemen nago. Ibanen antza du, baina oso bitxia da. Entzun duzu hori. Lagundu, hemen nago, hemen. Bai. Iban, zutzaga. Hemen nago. Ingo, azkenean ikusi nauz. Nola iritsi zara horra? Ez daki, txamponai jarri, biraketa egin eta gertatu eginda. Nola lagundu ahal dizugu, ez badakigu nola iritsi zaren horra. Zer iruditzen zaizuzuk gominola lortzen baduzu eta nik salto egiten badu. Baina ez daukagu txamponik geratzen. Itxaron segundo bat. Bat daukat soberan. Sorte ona izan duzu. Ideia ona da.
gominola daukagu, baina Iban oraindik barruan dago. Ez dut nahi. Ados lagunak ez dezagun gehiago egin. Ez kezkatu, bueltan ekarriko zaitugu, agintzen dizut. Txanpon gorri bera aurkitu behar dugu ura ateratzeko. Bai, txanpon gorria saiatu, agian funtzionatuko du. 1 minutu. Giltza daukat. Hainbeste txanpon. Lortu dut, gorria. Ea gure planak balio duen. Eutzi Iban. Zer gertatu da oraintxe? Maria ere barruan aldago. Atera egin behar ditut. Ni ere gominola makinaren barruan nago. Efi, lagundu gaitzazu. Lagunak ondo alzaudete? Beste kolore bat saiatu behar duzu txanpon gorriak egin zuena desegiteko. Bai, saiatu urdin txanpona aurkitzen. Urdin txanpona aurkitu behar dut. Non dago? Ez dago ezer hemen. Urdin, txanpona bilatu behar dut. Ahoa ireki dezakezu. Leku oso bitzia txanpon batentzat, baina azkar ibili behar dut. Urdin txanpon bat aurkitu dut. Honek funtzionatu beharko luke. Irubi bat bira. Eskerrik asko erreskatatzeagatik, Steffi. Ez naiz inoiz gehiago gominola makina horretara joango. Usain ona du, baina hain da itxaskorra. Pozik nago itzuli zarelako. Maria, goazen janzkera jolastera. Ez Dasha lanpetuta nago. Mesedez eskatzen dizut, mesedez. Ez Maria, goazen jolastera. telefonoan nago. Goazen jolastera. Maria, Dasha zer gertatzen da? Janzkera jolastu nahi nuen besterik ez. Eta telefonoan lasai egon nahi nuen. Maria, Dasha irtenbide bat aurkitu dut. Biok, gozatzeko zerbait aurkitu behar dugu. Bai, noski. Ongi da. Ongi da, neskak ondo pasa dezazuela. Burua daukat minduta. Ai, nire burua. Goazen janzkera jolastera orain. Ez, telefonoan nago. Orain jolastera noa. Ongi da, ondo pasa. Janzkera txikientzat da. Norbaitekin jolastu nahi nuke. Nire irudimena erabiliko dut. Wow. Nire sorkuntzekin jolastuko naiz. Haurra ematen dut honen barruan, aldatu behar dut. Hau gustatzen zait. Handiegia da. Baina atzo eraman nuen. Ez, aldatu behar dut. Oh, hori da zehazki behar dudana. Non dago nire telefonoa? Oh, hemen dago. Hau askoz hobea da.
Maria naiz? Maria, alegia Dasha. Zer? Zu ni zara, eta nizu naiz? Eta zer? Dasha, egin alduzu etxeko lana. Oraindik ez. Zirkulu urdina, karratu gorria, zirkulu urdina, karratu gorria, triangelu horia. Erraza da, tarta jatea bezala. Ez. Maria, laguntza behar dut. Ai ama, berriro Maria deitzen ari zaio. Maria, mesedez bizkarra igurtzi diezadakezu. Noski, Beherago, bai horrela. Zer dago gaizki, Maria? Bai, entrega gaur bai. berriro aldatu behar gara. Ez, ados nago horrekin. Goazen, egin gauza bera. Bai, berriro nago. Bai, ni ere itzuli naiz, hemen duzu zure telefonoa. Azkenik, orain aldatu behar dut. Maria, itxaron, goazen janzkera jolastera.